kristaldunak eta itsasoaren energiak batzen gaitu. Hazi eta barazkizarretatik fruitu guztira. Gailu horien bitartez, etorkizuna martxan da. Euskal Herriko bientzetik hauxe duzue tolosako baratza. Igurtzi ondo begia, alaike horpegia eta hasi mugitzen gorputza lanean hasi beharran zarete, lehenik eta behin azenarioak ere initzazue. Lo que sea que estéis haciendo. Necesitamos vuestras tierras para terminar con el último tramo del tren de alta velocidad. La conexión Guipúzcoa-Navarra no se hará ni por Vitoria, ni por Ezkio, ni por la Sierra de Aragón. Se hará por Tolosa. Ni esango dizuet zer dion Espainiako garraio ministro Oskar Zuria. Zuen lurrak behar dugu abiadura makaleko trenaren azken zatia amaitzeko. Gipuzkoatik Nafar herriurako zatia ez da Euskal Hiriburutik, ez da Ezkiotik, ez eta Aralarko damatik pasako, Gipuzkoako hiriburutik baizik. Utzi borrokatzeari, lur honek ez baitu jaberik. Jabetza nor duen erabakitzeko irtenbide bat proposatzen dizuet. 2 jolas, zapu lasterketa eta txinga. Irabazlea lurrak bereganatuko ditu. Prest?
dizute nik emandako aginduak hitzez hitz betetzen. Etorkizuna inteligentzia artifiziala bilatuko du. Gaurkoz baina nahikoa da. Txorimalo jenbeteren